Kaixo henei, gaurkoan zerron ikusiren tresna berri batez hitz oiteren ator. Baino horretarako lehengo kontestu pixka baten izuet eta esplikatuko izuet despistaturik balego zer non ikusi zerdan. dan. Zer non ikusi e, ikusentzunezko plataformetan euskaraz topa egitezkeen edukiak katalogu e, bueno, katalogatzeko web bat da, bale? Hor e, topa ezakezue hemen ikusten duzuen bezala pues, katalogoago, Bale, eta orduan e, markatu ezak ez aurrentzako egokia, euskarazko audioa, edo euskarazko azpidatziak, edo, edo danak. Eta horre erakutsiko dizue, ba, ze edukia agon e, kriterioik betetzen dituna nagero plataformakara bilatu ezak ezue, argia bilatu ezak eta argian e, euskaraz ikus daitezkeen ikusentzunezkoak aertuko dira, Amazon Prime Video, eta orduan, e, berdina pasatuka horrekin, eta barrez, Gero e, gehitu zitzaion, Netflix euskaraz atala eta hau da, Netflixen baude gauza batzuk, euskaratuta egon erren, bueno, azpitituloak euskaraz, e, Netflixen ezin dianak erabili, orduan, e, hau instalatzen, Chrome edo Firefoxen, ikusitzak ez zuen pelikula guztia hauek euskaraz. Honetaz gain, zinema aretoetan, teituriko talba dago, e, Eta oh, bertan, pues, zinemaretetan ze, ze film dauden, ikus dezakeu gordoan adibidez hemen, e, e alan gizantena sartua beha, vale? eta ikus dezakeu maiatzak hemen sortzian, bizkaian, e, getxo getxe zinemetan dagoela sortziretan e, bat. Honi gero baitu zitzaion YouTube Euskaraz deituriko tal bat. YouTube Euskaraz e, da... YouTubeen euskaraz topa egun edukiak katalogatzeko espazio bat hemen e, eh, markatu ezakegu argitaratzea eta izenburu buru eh, iraupen ikustaldi aldetik, atxegit aldetik ere, eh, kanalak ikustitzakegu, ari ez, probatxoan, sartu gaitezke, eta ikustizakegu argitaratzea eta berriena, ikustizakegu atxegite gehien dituna, eta barrez, honez gain, e, zerrendak ere daude. Zerrendetan, daude, e, gaika edo e, bilduta kanalak. ordan. aurrentzako musikan, eukiko benituzke, aurrentzako musika duten e, kanalak. E, marrazki bizunetan, pues, egon goliateke, marrazki bizidun konkretu baten atalak, bale, ordan, eh, berandun sartuta, ikusiko den ikitze, anduberan atalak. Eta horrela, pues, telesaliak, aurrentzako edukiak, blogak, bideojokoak, elkarrizketak, podcastak, saioak, webseriak, eta hori. Vale. Tarduan, zein da, e, eh, sortu dan tresna berri hori. Bat, tresna berri hori da, telebiztarako aplikazioa. Bale, hemen daukazu aplikazioa, Play Storyen egongo da urrengo egunetan, ez dakit zehazki noiz, baina urrengo egunetan hau proba bertsioa bada, baina e, ez zue e, Play Storyetik deskarra harri, bai mugikorrerako eta bai telebistarako. E, zergatik da interesgarria hau telebistan? Bueno, konturatuko zinetenez, ez, bizualki da e, YouTube Euskara zen oso oso antzekoa, bale? Vale? atalak ere asko berdinak ditu, nahiz eta hemen, batzuk e, gehiago ditun, eta erakutsuko izkizu eta iek Hemen dago, e, ikasteko, sukaldaritza, eta umore, umore, zakit, ez nago seguru, e, agartzen den YouTube euskara baina hori daude ataloi gehiago, bale? Orduan, e, ikasteko daude, pues, e, euskaraz, e, xakea, gitarra euskaraz, e, ukelelea jotzen ikasteko eta historia historia ikasteko baita ere DBH-erako. Ta bueno, ba gauzatz berdinak, ez? ez. E, Super interesgarrian gauza bat da hemen YouTube ez da, sartzen, orduan e, YouTubeko YouTubeek batzutan gomendio arraro edo desegokiak egin ditzak ez eta hemen hori ez da gertatuko. Adibidez, e, ezakit, aurrentzako musikan sartzen bali magea eta jartzen badegoa besti bat, abestia bukatzean, e, YouTubek normalean egingo lukena izango zen e, gomendio bat bota bale? Eta gomendio hori izan daiteke, aurrentzako abesti bat gaztelera. Eta ez dugu nahi, aurrentzako abesti bat gaztelera jartzea. Bueno, pues, honek e, eki dingo luke hori. Orduan, sartuko bineateke hemen, jarriko genuke abestia, eta urrengoa, e, urrengo, oza, bukatzen danean, urrengoa abeste izango litzateke, pues, e, urrengo, zerrendako urrengoa. Eta urrengoa, eta urrengoa, eta urrengoa. Eta urrengoa eta horrela, pues, ekin gogen hori. Hori, e, agian, pues, ez dakit, gura sobatuntzako interesgarri izan daiteke, pues, e, zu jartzen balin ba zerbait, ba, akizu, e, zure seme edo alaba edo dana alakoa, hori e, egoten, hori ongo dela ikusten da, atala bukatzen danean, ba, akizu, atala er, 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 ikusiko dula, baino ez da jola beste zerbait, agian, e, izan daitekena. Horretaz gain, interesgarria bidez bideojokoen atala, Gero ez da e, jende gehiago ikusten du ikusten ditu bideojokuen inguruko edukiak eta posemen hemen daude adibidez. E, gamer hauntzia dela, e, bueno, bideojoko zale komunitate bat, e, baude gameplayak, ibilarenak adibidez, ilargirenak, e, rekizabenak, eta baikuganek adibidez egiten ditu, em, em, analiziak. Ez itzean ateratzen itz, analiziak egite ditu. Em... Ontaz gain, blogak ere haude, pues hemen e, ba, pertsonez berrin blogak, ikusten dezuen e, edukiak denetarikoak dira, e, rubikuak daude, e, bueno, e, gura sotasuna dago, e, teknologia dago, e, denetarik Vale. Eta elkarrizketet, elkarrizketak ere daude, elkarrizketetan denetariko e, gaiak daude, musika dago, animea dago, e, kirola dago, politika edo dago, denetik daukate. O sea, batzuk dira igual tematikoak eta beste batzuk ba, pixka bat denetik daukate. E, eta podcast asko haude, podcast asko haude, baitare, bueno, e, modu ezberdin askotakoak, osai biz dago eh buruz, dago e, osasunari buruz dago eh gauza digitalei buruz dago eh kirolari buruz dago eh bueno eh da ikuspegiaren inguruan edo esan dezakegu eh klima eta natura krisiari buruz eh emakumezko kirolari buruz, em, denetik, bago, eta gero de batzuk ere pixka bat, e, hemen ere, e, dozerra e, e, abarkatzen dutenak, oza, gai ezberniak abarkatzen dituztenak, baina ez indala zehaztu nik uste, eta hori. E, ba, iruditzen zaitazkenean dala, tresna bat, super, super potentea, telebistan neukitzeko, eta espazio batez, E, euskarazko edukia e, ikusi alizateko, eta gainera, e, hori, pos, segun norentzako, pos, plus hori, e, edukiazu kontrolatu ezakezu lan ara izateko. Hau da, e, zuk zerbait jartzen badiozu norbaiti, eta deskonektatzen balimazu, mazu, o, joten bali ez dakit, kirole egitea, edo dana alakoa, e, ba, bueltatzen zenean, jarraituko dula e, hori ikusten, ez? Eta, bueno, batzuntzako hori izan daiteke ekstra bat hauek dira zerrendak, vale? Baitare dago hemen katalogo osoa, bueno, hemen aldatzen da, eh, Orduan, katalogo osoan agertzen dira eh bideoak e, e orokorrean, vale? Daude mila bideo da e, bideo, eta hemen ordenatu hitzak ez pues kriterio ezberdinen arabera eta kanaletan hemen topatu hitzak ez kanal guztiak. Eh, esan bar da, zerrendetan ez daudela kanal guztiak, hemen daude askoz kanal gehiago. Orduan, berriate lebistan sartu zaitezket eta ikusitzak ez berriako bideoak. Em, arkakusoren kanalean, eta hemen esan dezakezu zein da arkakusoren bideo zarrena. Eta hartuko zaizue, bakalaua braz sukaldatzen edo, adibidez, nahi dut ikusi, ikus gelaren e, pues, sartzen zea. Emiliatzen zu ikus Ematen diozu, eta gertzen daizkizu hemen bideo ezberdinak. E, bideoak oso simpleak bia sartzen zea, eta hemen dauzkazu kontrolak. Ordan, e, gelditu ezakezu, ematen e, diozu, berriro eta jarraitzen du, eta bar, ez? Honekin e, pantaila honditu ezakezu, pantaila txikitu ezakezu, eta behar. falta, baina zurritxez. Eta, e... hau da gauza bat nago dago nagusti seguro, baina esango nuke azpitituloak gehituta dituzten bideoetan, azpitituloak agertuko diela, hor gertatuan bezala. eta hori. Egunero eguneratzen da, prinzipioz, orduan, egunero bideo berriak sartuko dia, eta hemen jungo dira agertzen, bale? E, hemen ikusi itzakezue, azkenak, bueno, kao, segun zer ez, normalen, da, e, vale? orduan, e, hemen zer egiten zuen, baina normalean, egongo da, a, le berrienak bale? Eta orduan, hemen ikusiko dituzue, azkena igodianak. E, hau izango da, pixka bat, YouTubeko sarrera horokora, bale? Euskal YouTuberen sarrera horokora. Eta gero, zerrendetan, ja zaitezkete igual, zuen interesein araberako gauzetara. gauzetaran. Eta hoi zango litzateke guztia. esan bezala, laizte regongo da eskuragarri, e, zenei telebista deiturik, bale? zenei telebista deitur, deituko da, eman jartzen duen moduan, eta, eta hori, e, animatzen zaituzte deskargatzera, e, bai mugikorrean bai telebistan, eta horrela eukitzera, pues, euskarazko e, eduki guztiari e, ate batez, ez zuen telebista, zuen gailuetan e, gainera neri gerta uzait. E, ni kanal asko ezagutzen ditu, baina beste kanal asko ez, ez da e, pentsatzen dut denoi pasatuko zaigola berdin, orduan da tresna bat superinteresgarria e, ezagutzeko baita ere e, gauza berriak. Honekin lotuta azken gauza bat eta gustatzen balin bazaizu ez zerbait, animatzen zaituzteet e, kanal horretara arpidetzera, kanal horretan iruzkin uztera, kanal horri babesa ematera, e, horrek lagunduko dielako kanal horri YouTubeen baitare. Eta orduan YouTubeen e, ikusgarritasun gehiago edukiko du kanal horrek. Eta hori, e, espero eta interesgarria iruditzea tresna eta e, probatzera animatza eta ea gustatzen zizuen. Urrengo arte...